gaurkoan Aldapaburura etorri gara eta ez kasualidadez. Izan ere gaur hemen Euskaldunon bazkaria ospatuko da. Eta dagoeneko Usain gozoa somatzen da beraz, hurbildu gaitezen ikustera. Bueno, hemen txelekutxo bat utzi didate zurekin hitz egiteko, zer moduz? Ederki, ederki, hemen bazkaria ikusten duzu, jende pila bat, 150 lagun, eta pozik, pozik, bazkaltzeko prest. Zer esan nahi daukazuretzako Euskaldunon bazkariak? Bueno, bada, bost elkarte, Iruñeko bost, Euskaren inguruan ari garen bost elkarte elkartu gara, antolatzeko bazkari bat, ba, bueno, baduena erro bat, nolabait garai batean egiten zen atun janaren ondorena da, baina, bueno, bestelako giro batean egiteko. Eta bazkaria, 150 euskaldun, kantaldi, dantzaldi, eta, bueno, pues besta polit bat, pasatzeko asmoz. Eta nun, eta orduan esan zen, ba hemen, plaza honetan, maiatzaren bia du izena, baina guk beste izen bat eman diogu. Eta zergatik, jendeak ez du jakingo, ez? Agian konta guztu pixka bat. Zergatik Aldapaburu, Aldapa kalea karrika hau baita, orduan Aldapa karrikaren burua, goiko aldea, hau da eta Aldapaburu. Hasieran jende gutxik ezagutzen du, baina zabalduko da poliki-poliki. Leku askotan oso zaila da euskera zentzutea, bat ez erarain Iruñan, eta ez dakit oso garrantzitsua ikusten dut horrelako momentuak sustatzea posori euskaldunen artean elkartu alizateko eta euskaratzea gona alizateko. Gainera, leku zoragarri honetan, ez? Hemen itzalean eta begirazen olako zuaitz politak ditugun. Eta zure ustez, nolakoa da euskararen presentzia Iruñean? Iruñean, bueno, barik uste dut, begira, nondik begiratzen diozun. Ez da, ja, adinez aurrera goazen ontzat, baze esango dizu, gu mutiko kozkorra ginelarik, ba oso gutxi zen. Eta handikan, eta nondik gatozen ikusita, ba zalantzarik gabe sekulako aldaketa izan da. Nahi baduzu, erabileraren aldetik, bueno, pues itzein genezaken horren gainean, baina datuek esaten dute dagoen hiztun kopururako erabilera datuak ere ez direla txarrak. Esan nahi dut, bada gogo bat eusteko euskarari, eta trinkotzeko, eta bultzatzeko, eta euskaraz bizitzeko. Euskaldunon bazkarian daukagu hemen gure pegatina banatzailea. Kaixo. Ari gara banatzen pegatina ezberdinak, baitugu hiru modelo, lehenbizikoa jartzen duna Pikutara Windsor, Bibalabako Errepublika, bigarrena baita ere berdina bino modelo ezberdina. Eta hirugarrena niretzat, bueno, nire gustukoena pertsonalki, If you wanna be my lover, ez joan Windsorrera. Bueno, nik uste zabaldu dela nolabait zurrumurrua Gazteluko plazan dagoen bazaki gadazkari buruz. Eta horretarako, pues, nahi genuen ospatu gaur, toke humoretsua jarri gatazka horri, eta pegatinak ari gara banatzen. Dagoeneko, Sanferminak hasi baino lehen, alkate berriak trabajartzen hasi zen, ez? Adibidez, labakoek, zer daukazu esateko, nola egin bazta aurre honi? Ba, egiten ari garen bezala, ez? Aurrera eginez, gure programazioarekin aurrera, gure kontuekin aurrera, eta listo, bestera, ez? Ez dakit, amore ematea ez dituzte aukera bat denik. Horren aurrean egin behar dena da, ba, igual etorkizunean saiatu beharko dugu beste alkate mota bat izanik. Zer nik uste dut UPN ez duela aldatuko. Eta PSN pues, ez baldin badugu ez dakit. Kusiko dugu zer gertatzen da 93an eta horren aurrean. Baina hori, ongi legoke gure jarraituko balu, alkatesak, jo konturatzea, ba, integratzaile izan behar dela, eta euskara, ba hori, esan dudan bezala lehen, altxorra bat dela, eta zaindu behar dugula. Hau bezalako bazkari bat baliogarria da Sanferrin bezalako horrelako jai handi bat euskalduntzeko? Esaren nuke badela ondarra ale txiki bat, ez? Ozeano handi honetan, pues ondarra ale txiki bat laguntzen duena, jakina bultzatzen duena, pues hori, jendeak elkar ezagutzeko eta bueno, gure artean pues trinkotzeko. Guztiz beharrezkoa dela, ezta? Esateko hemengoa garela, hemen bizi garela, euskaraz bizi nahi dugula eta gainera hiri honetako eragile nagusietakoak garela. Dagoeneko bete da Aldapaburu plaza eta hasi dira janaria banatzen, beraz utziko ditugu lasai bazkaltzen. Ikusi duzuen bezala hemengo giroa aparta da, euskalduna eta oso alaia.